Bazirudien udaberrian murgilduta geundela, baina ez, hotza eta euria bueltan dira. Hala ere, ez gara etxean geratuko, Adi, asteburu honetako plan ederrei. Larun batean, guardian ez itxi, Aiaraldea defenda dezagun ekimena Gasteizen. Asteburu osoan zehar, Laudion zein Orozkon Aiarako bira. Amurrion, gimnasia errindikoaren arezketa txapelketa eta Antzokian urrezko guksaria. Okondon, zuaitz eguna ospatuko da eta Orozkon bertsolarien topaketa. Urduñan, erauntzi eguna eta Urduñan zein tertangan Arabako bolatoki txapelketa. Igandean, dudarik gabe eguneko protagonista berdintasunaren aldeko ibilbidea izango da. Urduñan, aukeren azoka eta minbiziarekin bizitzea olerkietan. Orbeko etxean nazioarteko kontzertuak. Gogoratu info hau eta zinema eskaintza Aiaraldea webunean duzuela eta martxoko euriari irriparandi.